emakume bezala. Bueno, atxaldean eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Lehen tuit baten jarriet, topatuk 10 urte ze ilusio, niko ainala 10 urte, 15 urte nezkan, gaztesarea, hortxe, bai guala, 13-14 zehote kuskusiatuko genuen, eta garaien esaten Donostian ere ilusio handiena da, lehen komentatzen nien, topatuko blogari izatea. Enaiz inoiz izan topatuko blogari, baina bueno, mai inguru hontan hau. Izketan beraz, eskerrik asko. Nola begiratzen zaio Euskal Herriari gazte kazetari eta emakume bezala? Bueno, hasteko ni berrian egon naiz lanen, beraz berriaren ikuspegia ere nolabait nere egiten dut edo konpartitzen dut, ez? Hasteko nazio ikuspegi batekin, segitzeko euskeraz eta bueno, oraindik eta oztopo gehiagokin, baina aldenean ikuspegi feminista batekin. Claro, medio generalista da, milaka ardatz edo mila hildo ikutzen dira, ni batez ere, bueno, sail diferenteetan egon naiz, baina 8 hilabetez egon nintzen kulturan eta urtebetez politikan. Euskal Herria saileko politika sailean. Ni gogoratzen naiz, politikara mugitu nindutenean, ezakitu mandatua edo aitzakia bazan saila feminizatzea eta feministatzea. Eta pentsatzen da, ba, bueno, gazte izaera horrek ere eragingo zula, baina esan un, ostia kolega, ze ardura, oaintxe bertan, mundu hontan sartzea, edo sail gogor hontan sartzea. Eta horre, nik ustet, bueno, alde batetik gazteo badaukagula balio bat, eta batez ere, herri mugimenduetatik gertu gabiltzanok, nire kasuan konkretuki igual, mugimendu feministatik gertu gabiltzanok, ba, bueno, ematen degula horako freskotasun bat, ematen degula, edo ni behintzat alegintzen naizela, gai guztiak, ba ezakit, Alfonso Alonsok dimititu baldin badu, bani ezakit begirada feminista bermatu daitekene, edo inkluso beharrezkoa den bermatzea ere, ez? Baina, bueno, gazte begirada hori eta ikuspegi feminista hori aliketa gehienetan bermatzen. Okaro, horrek esan nahi du, askotan eguneroko fokutik atera behar zehala, agian, ba ezakit, gazte problematikei zuzenean erreparatu behar zaiera, ba ezakite langabezia hitz egite baldin badugu, pues igual proposatu bueno, ba langabezia zeite baldin badugu serie bat, zergatik ez sartu gazteen langabezia tasen inguruko erreportaje bat edo emakumeen langabeziaren tasaren inguruko erreportaje bat, ez? Beti, baina claro, beti borrokan eta nik uste dut, bueno, nik ardura bezala sentitzen nun. Eta horregatik, ba, ez zaiten inporta, saileko bileretan, ba, azpimarratzea, begirada hori ezinbestekoa dela. Egia da, orain berria FM sortzea gogoeta prozesu baten ondoren, erabaki izan, bai, feminismoak egon behartzula are gehiago bermatuta gure periodikoan, eta baita ere, bueno, multimedia edo transmedia edo zakitu modan dauden hitz horiekin, baina egin hartzela beste salto bat, ez? Eta horretik erabaki genuen podcasta martxan jartzea, horrek ematen dit kriston aukera nik nahi duten gaiak aukeratzeko, ez hain beste mugimendu feministari bizibilitatea emateko, ez da emakumen gaiak kategorizatzen dian bezala horiek lantzeko, baizik eta latente dauden gai horiek ikuspegi feministatik lantzeko beste ardura batekin, beste konfiantza batekin elkarrizketatuekin, beste lasaitasun batekin eta arnaz luzeagoko bezala. Eta ja bukatzeko nahiko nuke esan ere gazte eta feminista bezala nik uste ardura bat badaukagula gazetariok, batez ere lehen aipatu beten bezala eta gian Igorreke hobeto ezakit ados egongo dan edo ezan ados egongo, baina ni bada buruan dukaten kezka bat eta da nola egin kazetaritza herri mugimenduak kazetaritzan edo edabide generalistetan presente egoteko, baina norbera lukratu gabe. Alegia, oso garrantzitsua da bertan egotea, adibidez ni gogoratzen naiz, adibide konkretua da, baina piratek erabaki zutenean bertan bera uztea eguneko egitaragoa sexu erasoengatik, ba inguruan Donostian baditut mugimendu feministan dabiltzan lagunak eta segituan esan ziaten, bueno, Maider, gaur periodikoaz, bihar periodikoa zabalduko deu bi horri honekin, jun eta egin kronika. Eta jun nintzen, eta zehone asamblea feminista, ba, pixkate martxan jartzeko erantzuna zen izango zen eta hola,
eta kideek esan ziaten Maiderrea asamblea daukagu. Eta esan nien, bale, asamblea neongo naiz, baina entzuten ze kazetari bezala nator, enator mugimendu feministako kide bezala, ez? Eta askotan iruditzen zait, esklusiba eta azkartasun eta azken orduko hoiek eman nahian, askotan ezakin nolabait usurpatzen diogula herri mugimenduari bere informazioa, eta askotan ez genukela behar besteko denboraz eta pausarekin lantzen, eta agian, ba, momentu hortan erabaki bat mazuten, 11 sexuoietatik, bo, jakin bat mazuten, 11 sexuoietatik lau bortxaketak izan ziala, nik segituan Twitterren idatzen ezaken. Azken orduko, 11 sexuerasoietatik lau bortxaketak, ez? Baina, agian hori etzan mugimendu feministak eman nahizun mezua, eta nik uste hor kazetariok arduraz jokatu behar degula, eta pixka bat itxoin, kasu honetan mugimendu feministak ze mezu helarazi nahi duen ba, adierazi arte, eta ez hainbeste gure followerrak edo goraka, baizik eta beti ere ba, herri mugimenduaren eta kasu honetan mugimendu feministaren mesedetan. Ba. Eskerrik asko, Maider. Jarraituko dugu aurrera lehenengo galderatxo hauekin, Jon, zu aipatu dugu, naizeko kazetaria zarela eta horri erreparatu nahi diogu. Zein da naiz bezalako proiektu integral baten eskaintza egun eta zein izan nahi du? Bueno, arratsaldeon. Bueno, ba, nik esango nuke, ez, orain asko hitz egiten da errelatoaz, eta nik uste gure funtzio nagusiki, bueno, hemen bada komunitate bat, bere errelatoa ere kontatu nahi duena, plazaratu nahi duena, eta gure bezalako proiektu baten bueno, izateko arrazoia, hain zuzen ere, errelato hori eraikitzea dala, ez, edo errelato horren berri ere ematea, eta horretarako bitartekoak jartzea komunitate horri, ba, errelato hori herri hontan bueno, ezaguna izan dadin, indarra izan dezan, zabalpena izan dezan, eta eragina izan dezan, ez, eta bestelako errelatoak eraikitzen dituztenen parean ere, ba, errelato hori kokatzeko gaitasun hori edo izatea. Guretzako ikuspegi hortan ardatza edo garrantzitsuena da, ba, Euskal Herria. Alegia, Euskal Herria marraztea, ez, egunero. Eta Euskal Herria marraztea ikusten da oso nabarmen adibidez, edo zein edabideetan, han eta hemen nola erabiltzen den. No, han zer den eta hemen zer den, ez, gure kasuan, eta, bueno, ne uste hemen gauden denon kasuan, nabarmena da Donostian hemen dela, Maule hemen dela, Gasteiz hemen dela, Madrid han da, eta Paris han da, eta Berlin han da, eta Pekin han da. Eta ne uste hori gauza oso garrantzitsua dela, ez, eta oran horren eraikuntzan egia ez dela nik uste komunikabide bakar baten lana, baizik ekosistema baten beharra dagoela hori posible izateko. Ekosistema horren baitan behar ditugula proiektu indartsuak, ambiziosoak, bueno, ba, Euskal Herria barazteko gaitasun horretan lan egingo dutenak, Euskal Herriko agenda propio bat markatzeko gai izango direnak, balore aurrerakoien ikuspegitik agenda markatzeko gai izango direnak, eta sortuko dutenak alako zirkuito bat elkarre elikatzen dena, ze momentu honetan eragin gehien dakaten edabideen kasuan elikatzen den agenda, diskursoa, zirkuitoak ez dira ez gureak, propioak, ez aurrerakoiak, dira gehienean arrotzak eta balore, ba, ez dut uste oso positiboetan eraikitzen direnak, eta gara horiek oso ondo elkar elikatzen dira, berehala bihurtzen dute nahi dutena notizi, berehala retroalimentatzen dira joera horik, eta gaur gaurkoz nik uste Euskal Herrian ikuspegi komunikatibo batetik dakagun haian gabezi nagusiena hain zuzen ere hori dela, ekosistema propio baten falta, eta ekosistema hori eraikitzeko denak dira beharrezkoak, behar ditugu proiektuak, mota guztietakoak, dimentsio guztietakoak, ambizioz berdinekoak, baina oso importantea da zirkuito horiek generatzea, ez? Eta bueno, guk gure intentzia bai da norabide horretan lan egitea, eta hortik, bueno, ba, gustatzen dugun eskaintzan edo, bueno, naizekin bilatu deguna da eguneratze bat, gure eskaintzaren eguneratze bat, azken bi hamarkadak bueno, egin itxi zutenetik, eta gara proiektua bilatzen denetik oso hamarkada baldintzatuak edo izan dira, baina egia da baldintzatuak izan arren, bueno, momentu batetik aurrera saiatu garela ala ere bidea egiten, ez, eta proiektu ezberdina sortzen.
Eta naiz dator, bueno, ba, justu Euskal Herrian ere garai politiko aldatzen den momentu batean, gara ardatz bezala izan aldun proiektu baten baitan, transizio digital hori gidatzeko asmotan, bideo hori egiteko asmotan, eta, bueno, eta jazta honaino, ustela alazatuko lezik gero, itzingo dugu jo. Ba, jarraituko dugu aurrera, Igor, zurekin jarraituko dugu, lehen Maiderrek aipatu du herri mugimendua, eta ba, horri begira jarriko gara zurekin. Zein esango zenuke dela herri mugimenduak daukan erronka nagusia komunikatzerako orduan? Opa, arratsaldean. Bueno, nik uste erronka baino, bueno bai, oza, erronka nagusia, ez, planteatzen zen zein den erronka nagusia herri mugimenduarena, baina nik uste herri mugimenduak orokorrean erronka bat daukala eta da eragitea. Eragitea bere egunerokotasunan, eragitea gure eguneroko bizitzan, eragitea gure herrialdean orokorrean, ez? Eta hori erronka baten moduan, ba, komunikatzerako orduan ere eragitea izan behar da klabea, ez? Eta nik uste hor, jone gehipatu duen, ez? Ba, eragitea garrantzitsua dela, eta bueno, pues, komunikatzerako orduan ere berdina da, eta askotan esan nahi dugu, eta badakit topiko bat izan daitekela, baina komunikatzen ez dena ez dela existitzen. Eta hau, bueno, pues, edozin modutan interpretatu daiteke, baina hau, hau holan da, ez? Eta gero, erronka nagusietako bat nik uste bai, dela komunikazioak egiten duen moduan ere, etengabe eraldatzen joan eta formula berria topatzea. Hori herri mugimenduak ere jakin behar du, eta herri mugimenduko edabidek ere jakin behar dute. Eta horretarako, jonek ere erabidu hitz bat, dela eguneratu, pues, hori horren adibide bat da, ez? Niko hori itzen dut, beti jartzen dut adibide berdina, hemen etxe honetan, Alabedin bere garaian, asamblada, esoiko asamblada bat egin zen, eta, bueno, pues, bere garaian, Gasteizko Harresiaren kontestuan, batu ginen etxe ezberdinak, komunikazio taldean sartu ginenak. Eta batzu ginen, bueno, pues, bueno, pues, batu ginen egoera batik, ez azken. Eta bertan egon ginen, 10-15 egun lanean, eta oso guztu egin genuen lan, eta gainera ikusi genuen gero gure lanak emaitzak eman zituela, eta gainera beste da bide batzuekin elkarlan egin genuen, eta barrez. Eta hor bere garean, erabaki zena izan zen, bueno, hemen jarraitu behar dugu egunerokotasunean, zer egin dezakegu, ostras, goazen jartzea martzan, edo berriz martzan jartzera Alabideoa. Azkenan Alabideoa bilakatu zen zehozer, askoz gehiago, pues, transbertzala, eh? Sare sozialekin hasi zen bakarrik, eta bar. Baina, klaro, iritsi zen momentu bat etxenetan Alabedin, zeinetan, bueno, pues, erabaki behar zen, egiten genuen apostu hori sare sozialetara, webgunean albiste gehiago idaztera, eta FM-etik haratago, ez? Hau da, Alabedi irratia baino, Alabedi bilakatzera. Eta hemen eztabaida bat egon zen, eta beldur asko zegoen. Eta gogoratzen naiz, veterano batek, urte asko dara matzala hemen, eta, pues bueno, hasiera baten egon zena, eta, bueno, hasiera baten ez, baina, bueno, pues, urte asko dara matza, etxe honeko gaita mazai urte du dituelako, esan zuela, bueno, a ber, Alabedi irrati bat da, kasualitatez. Bere garaian komunikatzeko tresna errezena zelako. Baina funtzio bat bete behar genuen. Araban kontestu horretan, 80. hamarkadan horretarako geunden hemen. Gaur egun Alabedi sortuko balitz irrati bat izango litzateke, ba igual ez. Eta argun, hori nik uste adibide nahiko, eta bueno, gero azkenan erabaki zen aurrera egitea, jarraitu zuten sare sozialek, eta ikusi genuen gainera, pues, webgunearekin, sare sozialekin, eta proiektu integralago batekin edo lortzen genuela, ba hori nahi genuena, eragitea, eta jarraitza eragiten beste esparru batzuetan. Eta amaitze aldera ere, esan dudanean komunikatzen ez herri mugimenduak dauzkan erronka nagusiak ega zintzu diren galdetzen denean, nik uste niri beti burura etortzen zait, etxe hau ez, Alabedi bai, baina da, nik uste eragile ezberdinek, herri mugimenduko eragile ezberdinek ere, formula berria topatu behar dituztela, eta horretarako ere tresnak badaudela ikasteko eta irakasteko. Aurten, ez dakiz ema pertsona fundatu ziren aurten izan media tailerretara. Ez dakiz ema turte dara matzugu ja izan media tailerrauek egiten. Eta oso kurioso izan zen, eta prentza eta sare sozialen tailerrean, gogoratzen dut, ostiral horretan, 22 lagun zeuden edo, eta hasi ginen, bueno, pues hasiera baten ez, aurkezpena, baiz, ni emeti nator, ni hau naiz, eta guztia zeuden eragileren baten. Hau da, ziren, herri mugimendua aldundu behar dugu ere,
eta komunikazioaren arloan gaudeno, ahaldundu behar ditugu eta beldur hori kendu. Eta askotan azaltzen direnean gauza batzuk ez da inzaia gero praktikan jartzea, prentza barro bat, ez, zer den, oharren bargatu bat, zer den filtrazio bat, askotan gauzak azaltzea, eta guztia elkarrelikatzea, eta azkenean guztiok pues, irabaztea, hein handi batean ere, jonek aipatu duena, errelatua, hori daukagulako ere erronka nagusietako bat. Ba, herri mugimendutik orokorrean, gazte mugimendura hurbiltzen joango gara, Garazi zure etxean da. Lehen aipatu dugu, igande honetan esango duela gero arte topatu, baina ez dugu aipatu, bueno, duela ezer gutxi bete dituela ere 10 urte. Zer da, gaur egun topatu hamarkada bat beteta? Bueno, arratsaldean denei ere. Zer da topatu? Bueno, sortu zutenek, markatuko diatez, denik 3 urte besterik ez ditut proiektu honetan, baina bueno, uste dut hamarkada guztiaren pixua eta dena nabaritzen dugula gure gain, ez? Uste dut topatu hamarkada honetan izan dela gazte proiektu komunikatiboaren espresio fase izen forma bat, ez? Pixka bat gazte sarearekin abiatu zen proiektu edo ideia hortatik abiatuta, ez? Gazte mugimenduaren ahotsa eta bozgorailu izateko sortu zena eta herri honi eta gazte mugimenduari bereziki ba ikaragarri aportatu dion proiektu bat, ez? Kontuan hartu behar dugu topatu hasi zenean 2010ean iaia gaz denula ezta WhatsAppik ere. Osea, pila bat aldatu dira gozak, ez? Eta markada hortan topatu ikaragarria ziren proiektu bat izan da. Eskola bat sortu duena, eta hori ez dugu bakarrik erraten, hori neko zabaldua den esto bat, ez, ba, bai bideotan, eta egiteko modu bat sortu zuen proiektu bat izan zen. Ikaragarria aportatu diona gazte mugimenduari, eta gazte mugimendutik edan duena, ez. Eta pixka bat, orain iritsi gara, ba, nik uste ziklo baten amaierara, ez. Egia da, ba, ikus, pixka bat, azken amarraren urte hurrenaren kontestu honetan, ez? Hausnarketa batzuk jarri ditugula mai gainean, ez? Edo, bueno, pixka bat, kezka batetik abiatuta, baino, buelta batzuk ematen egon gara, ba, hori, ez? Amarkada honetan, ba, hori, gaur egun zertzen topatu, ez? Galdetu duzun horri. Orduan, ba, bai, egia da, 2015ean azken saltoa eman zuenetik, pixka bat, estankatu den proiektu bat izan dela, ez? Eta orain, ba hori, bere zikloa iztera doan proiektu bat da, topatu izenarekin, baino azten proiektu komunikatiboak aurrera jarraitzeko, osea, formaz aldatuko den proiektu bat, baino aurrera jarraitzeko eta ikasetako guztia atzean izateko, ez? Eta, bueno, hemen ustut gehienek ezagutuko dutela topatu, gehiago edo gutxiago sentituko dira proiektuaren parte, baina nik uste dut ere gutako bakoitzari ere ikaragarri aportatu digun proiektu izan dela, ni niretzat ni nintzen topatuko fana, nire, osea, ni unibertsitatean nintzen topatuko fana, osea, gustatzen zitzaidan, no sart, ikusi, no seke, hori uste dut gure belaunaldiak jaso duen eta bizi duen zerbait izan dela, eta hori denek eramango dugula gurekin, ez? Eta hori, izan da, ja, hemendik aurrera ere, datozen belaunaldientzat. Bueno, apixikata hasi gara berotzen, ordan ondori utzi maldima zaizue sartuko gara komunikazioaren 11 ertzoietako batzu pixkat sakonean gehiago lantzera. Eta Igor, zurekin hasiko gara. Aipatu duzue bai zuk eta bai Garazik ere komunikazioak bizi izan dituen aldaketak azken urteetan. Kanal berrien irekierak markatu du desente aldaketa guzti hori. Nola esango zenuke, Igor, aldatu dela informazioa kontsumitzeko ohitura kanal berri hoien irekierarekin eta zein aukera eta arrisku ikusten dizkiozu formula berri hauei? Bale. Nik uste komunikazioa gai joan etorriko bilbide bat denean, osea, galdera unik erantzun dezake, baina azkenan nire bertzioa pertsonala da, eta igual beste bertzio bat izan dezakete, baina, bueno, normalean ikuste, oza, aldaketa nagusiena izan da argi eta garbi dago, kontsumitzailea normalean informazioaren bila joan izan da, eta eskema horrek 180 graduko aldaketa edo buelta bat eman du.
eta hemen gaudenok soberan badakigu zer den Gasteiz, zer den Araba, korreo bezalako edabide batek 20.000 ale saltzen ditu egunean, oda 10 lagunetik batek erosten du, eta jendea gainea ez da el korreoren bia, jendea baten da normalean erostera el periódico, esaten dena ez, Gasteiz dar batek esaten du, bea por el periódico. Eta horren, bueno, hori nik uste aldatu dela apurtxo bat, batez ere formula berriak edo bebai, baudelako mailaren gainean. Eta informazioa ere zuzenean doalako erabiltzaileen gana, nahiz eta askotan horren berri nahi ez izan, esan edut, niri igual ez egin interesatzen badibidea jartzea, no? Ez dakit, naizeke kulturaren inguruan atera duen albiste bat, igual ez interesatzen, eta baina zer egiten du da azkenan gero, ni telegramean jasotzen dudanean, azkenan nire gana etorria zuzenean, eta ja, titularra irakurri dut ez, edo WhatsApp bat, berdina da bai, WhatsApp talde handietan, edo Twitterreko timeline hori bebai, eta bueno, pues, hori ere nik uste aldatu dela. Eta horrek baditu aukerak eta baditu arriskuak ere, eta igual hasiko naiz arriskuetatik lehenik eta behin, delako informazioa behar bezala ez lantzea nik uste arriskuetako bat, Maiderrek uste dut oso ondo aipatu duela, adibide hori jarriz, bere, pues bueno, zer de gaur egun orduz ordukoa baino minutuz minutukoa da, eta informazioa oso azkar eman nahi dugu, eta are gehiago, zeozer pum, hor gertatuko denean, ez? Gogatzen dut, De Miguel Lauziko sententzia atera zenean, ostras, hor batzuk genituen bost pestaina irekita, ari ziren eguneratzen minutuz minutu, bapatean bost minutuko, bost minutu igaro ziren, eta De Miguel zitun amairu urteko, bueno, zitun amairu urteko espetxe zigor bat, eta gero beste Davide baten amaika, eta esen oso argi geraten zer, osea, jendeak inaizun, atatzen zelako justo amaiketan, ez? Eta, ostras, horrek arrisku asko ditu, bere garaian, pues, hainbeste gertatzen ez zirenak, izan ditekela, egunkari batekin, telebistan, enjandi batean ere, eta irratian inkluso. Eta horretik izten du minutuz minutukoa, irratian normalan orduz orduko, albistegi bat ematen da, eta hor, bueno, gutxienez ordu bat daukazu, ematen duela asko dela, bueno, edo gutxi dela, baina asko da ez, sare sozialekin edo dena delakoa alderatuta. Gaur egun polizia operazio bat badago, eta zuk ordu baten ez baduzu ezer ateratzen, zaude ja, despasa. Eta horrek ere daukan beste arrisku bat ere, nik uste dela, eta piraten adibidetik tiraka ere, informazio ez osatua ematea. Ez nahiz da, ondo eman informazio ez osatua ematea, eta horrek askotan pereza asko ematen dit, eta dakite gu askotan ere joku horretan erortzen garela, terori izan garela, pues, alabedi baten adibidez ez. Aste honetan justo fijatzen nintzen, galderei apur bat erreparatuz, aurreko egunean langile bat hil zenean murgan, buf, derrepente ez dakit zenbat link zeuden bertan, eta guztietan gainera behian ez, informazioa osatzen gaude, informazioa osatzen joango gara, informazioa, eta igual informazioa albista ondo lertzeko jarri behar duzun informazio hori ezinbestekoa da. Ez? Eta horrek ere arrisku batzu ditu, eta bueno, pues askotan ez zintuguna kontutan hartzen ez. Aukerak, pues aukerak pioa ditu. Aukera dira, azteko lehenik eta behin, inoiz iritziko ez ginen pertsona egin gana iristea. Nahiz eta blokeo informatibo itzel bat izan. Eta el korreoren adibidetik tiraka, gaur egun el korreo del periódico bakarrik izango bagenu hemen, Zumendi Gazte Espazioak jardunaldi batzuk aurkeztuko balitu, ziurrenik ez litzateke inorrentiatuko edabideetatik edo ez. Justo pues, bere garean, 80. hamarkadan Zumendi existituko balitz, abedi, kontatuko luke, edo dena delakoa, edo zu komandante Marko zeke bere garaian alabedin barkamenak eskatu zizkionean Euskal Herriari ere, pues, alabeditik atea zen, eta azkenan oi hartu nahi izan zuen, zuen gero, eta nik uste ere agenda eta diskurtsoa markatzeko aukera ematen dutela erraminta berriek, osea, hori argi, hori oso argi izan behar dugu, eta ja FM-etik garatago, sare sozialek, eta nik uste horretarako aukera handia ematen dutela. Nik, eta barkatu, insistitzea apurtzo bat ere etxe honekin, alabedirekin, baina
ez, pues, jartze bain dela bi urte martzan, ez, esare sozialen eta erradiazioen proiektua, eta bakit txorakiri batzu direla, baina nik beti ditut bi adibide buruan, gatuz eskian nahiko markatuta, eta bat izan zen, orain dela, ez dakit, urte bete baino gehiago, uste dut, Olarizoko gurutzeari sabotei bat egin zitzaionean. Sin más, o sea, adibidea jartzatik komunikazioaren partetik. Zuk albiste hori jasotzen duzu, eta errepente hori bota behar duzu, eta gogoratzen dut, buelta asko man genizkiola albiste horri eta titular horri. Ze hitz jartzen ditugu. Eta oso argi genukan titularrean, frankista hitza joan behar zela, eta sabota hitza jarri nahi genuela. Eta oso kurio izan zen, eta egun horretan ordu batera, ugal gutxiago, EITB-ek jarri zuen txio bat, ultima hora, enfan, sabotaja la cruz frankista Olarizu. Eta onden, en plan de, po, txabal, esto ya es brutal, de la hostia. Eta errepente hortik ordu batera, suporatzen dut, etxe horretatik, egongo zela diren bat edo, eta errepente, pum, korrekzion, tuit, hilo, korrekzion, sabotaje a la cruz de Olarizu. Ikan duzuten, bera, bueno, esaten duzu, ostras, hemen txikitasun honetatik ere, eragito aukera dago, eta diskurtso bat markatzeko aukera badago. Eta, uste, dides, horrekin ez du, ez, la leche, ja. Ez? Eta, bueno, pues adibide hori beti ongo da, eta nik uste erakusten duela, txikitasun horretatik ere, herri mugimenduko espresio ezberdinek, hori indesaketela. Eta beste adibidea denukan, baina, funtzen. Bueno, ba, kanal berrien irekieraren inguruan pixkat hitz egin ostean, Euskal Herriko egoerara etorriko gara, Jon, zurekin jarraituko dugu. Euskal Herrian zeintzuk esango zenuke direla komunikazioa egiteko baldintzak, ze baldintza daude egun? Txarrak, ez. Txarrak eta honak nik uste. Ezko gustatu zaite, Igor jarri duen adibidea gurutzearena, gero, esango ditzu zergatik, iritsiko nahi zelako. Horretaraz, ze uste dut, oztopoz beteriko egoera izan arren, aukeraz beterikoa ere badela, eta oso kuriosoa dela, ze gura zelako proiektu bat entzat adibidez, ba, negozio edo jasangarritasun ikuspegitik proiektuaren zako, ziur aski garai oso konplexoa dira, baita elkorre horren zat ere, adibidez, baino aldiz eragiteko gaitasuna inoiz izan dugun haundiena dela, ez? Ni uste dut, garrantzitsua dela lehenbizi komunikazioaren esparrari begiratzen hasita edo nabarmentzea ez dela demokratikoa, eta ez dela kasualitatez izatea demokratikoa. Eta batzutan edabide batzuk handiagoak edo ustez hobeto edo eragin gehiago dutela ikusten dugunean, batzutan bada hobeto egiten dutelako izan daiteke, baina askotan da trampa egin dutelako, eta trampa egiten dutelako. Eta adibidez, ikusten badugu gaur egun dakagun panorama komunikatiboa gutxi asko esan dezakegu, Euskal Herrian mintzat frankismo osteko une horietan eraikitzen dela, eta karo, bar dakagu ja abia puntuan, ez? Herri ekimenetik sorturiko proiektu danak zerotik hasi ziren, beste batzuk, ez zuten azala aldatu besterik ez zuten egin, indarrez etozen, Franco garaian ere bazeudelako, orduko babesek irauntzutelako, orduan hor ja abia puntuan trampa dago, aukera ez berrindasun badago. Eta hortaz aparte, urrengo hamarkadetan egin diren politika publikoek, hain zuzen ere, horiek saritu dituzte eta besteak oztopatu dituzte, batzutan dotoreago eta bestetan ez horren dotore. Baina badira gozatzu goratu beharrekoak ere, agian nik uste, eta bueno, gaurko adin bataz besteko ikusta, are gehiago aztu edo ezagutze ez ditugunak, nik ere ez nuen bizi izan, transizioa, porxakaso. Baina, Euskaldunon egunkaria sortzen denean boikot instituzionala du. Instituzio publikoetatik saiatzen dira beste proiektu bat ateratzen ura oztopatzeko. Bai, eta nik uste gaur egun kontatuta oso fuertea dela. Ze gaur egun ez dut uste atrebituko zenekin horri egitera. Baina izugarrizko herri garaipena da, holako proiektu batek boikot instituzional ustez gertuko lagunena, ez hau Espainiako Auzitegi Nazionalena, ez bertatik bertakoen boikot saiakera baten gainetik bidea egitea eta lortzea lortu den zilegitasuna, babesa eta gaur egun ez dut uste inora ausartuko zenik adibidez horri itzale egiten, ez? Ordan hori da osoa adibide nabarmena, ez? Eta gaur da eguna, ba, jarraitzen politika publikoa jarraitzen dutena saritzen,
ba, ikuspegi erabat alderdik erizko ikuspegi batetik proiektu batzuk, eta besteak zigortzen, eta hori da errealitatea, eta gaur egun errealitatea lehen esaten eren esparruaz eta hitz egiten ari nintzenean, ba, dira Espainia eta Frantziako edabideak dira nagusi, eta hori ere ez da kasualitatea, eta ez da bai dago diru atzetik, baina badago ere politika publiko konkretu bat zuen ondorio zuzen bada hori, ez. Hala ere, egia da gaur egun, bueno, ba, formatoak edo gaur egun ez da behar, ez duzu izan behar ez egunkari bat, ez webgune bat, ez irrati bat, ezer, eduki baten zabalpen arrakastatxu eta eragin gaitasunezkoa egiteko. Ez, orduan, mamiaren garaian gaude formatuenean, baino, nire ustez. Eta horrek ematen ditu aukera potentzialitate izugarriak, arriskuak ere bai. Eta Igorre jartzen zuen adibidera, bueltatuta, ni txikitan egunkaria saltzen ditu, nera makioskoa daka, Idiazabalen, eta han ere Diario Baskori El Periodiko esaten ziotek. Bueno, periodikoa, baina berdintxoa da, han ere, eta nik oso gogoan du goizetan eskola joan horretik aritzen ditzen egunkaria saltzen da, bueno, ba, baneukan horra morru hori horregatik, periodiko, eta horre etorten zianen da, apa egunon periodikoa, eta beti esaten ziren zein, eta ja, geratzen ziren, nola, zein, periodikoa, nio zein, bat baino gehioz erek, eta, bueno, ez sortzen lehen dilema, eta gero egiten ditun trampak, ez, bueno, Diario Baskoren multzoa beti zen olakoa, eta gara eta berriarena, eta horretik egin eta egunkariarena, bai, esko txikia zian. Eta hori, bueno, ezkutatzen ditun Diario Basko batzuk denak gutxien ezparean egoteko, edo aldatzen izkien lekuz, ba, behintzat juten ziarenak hartzera, ba, lehen kolpea behintzat ikusi zezaten, zer, nik nekan impotentzia izugarria zen ikustea, ba, kasu honetan Diario Baskoren azalean gezur bat, nabarmena, izan ondoan, beste bi periodikotan gutxienez, hori gezurtatzen zuen informazioa, eta jendeak etzuela ikusi ere egiten. Ez da ikusi ere. Eta hor, etzegoen eragin gaitasuna alde horretatik oso mugatua zen. Eta aldiz, ni, gaur, eta gurutzearen oso adibide ona da, gaur izugarrizko gaitasuna dugu. Gaur oso erreza da, zuk informazio on landu txukun batekin, edozein bertsio ofizial gezurtatzeko eragina izatea. Hori gaur egun oso oso, bueno, ez da hipotetikoa adibideak ditugu. Bai, hor alabe diri kopiatu zituen titularra, eta beste kasu askotan da daukagu, eta behin Zaldibarko kasuare oso adibide ona izan daiteke, nola lortu alduzun beste herri ekimenetik sortutako edabideekin agenda nola betintzat markatu edo eragitea, ez? Horan hori aukeraz beteriko izugarrizko egoera da, eta orduan, bueno, ba, arrisku asko egon daitezke, jo nik uste dut alde horretatik, ba, panoraman eragiteko gaitasuna bintzetik inoiz, baino handiagoa dugula, eta, bueno, aso bat egin behar da. Jonek hasi eran bota duenetik tiraka jarraituko dugu zurekin Garazi, zeri heldu behar diote instituzioen bultzada jasotzen ez duten komunikabidek? Bueno, nik bat eite dut Jonek erraten duenarekin, baino ala ez dut oztopoak oztopo ez Euskal Herrian medio pila bat ditugula ez, eta oso panorama anitza eta zabala dugula ez, nahiko lukete Euskara bezalako hizkuntza gutxizuek ez, hainbeste komunikabide izan, hainbeste proiektu eta bar ez, hori diot zorionez. Noski, politika publikoek ez daute hori babesten, beste modu batzutara bilatu behar dugu bizitza ez, eta zorionez ere, ba, bueno, Euskal Herrian badugu auzolanerako, autogestiorako kultura handia ez, eta uste dut hor, ba hori, herri mugimendutik hurbil egoteak eta herri mugimenduko parte izateak ere, ba, ematen dizula kultura kultura hori ere zure egitea eta pixka bat hortik tiratzea, ez? Orduan, bueno, hasteko, ba, laguntzak badaude, ez da, ego, badaude, baina, bueno, oso baldintza zaietan ematen dira, ez? Eta gehiago proiektuak babestera edo edabideak babestera baino joaten dira jarraitzaileak ikustera, ikustaldeak ikustera, ez? Eta nik uste, bueno, hori ezin dela izan filosofia politika publikoak egiteko, ez? Hortik aurrera, ba, deno dakigun bezala, ba, militantziak babesten du ekosistema hau, proiektu hauek eta dugun mapa komunikatiboa, ez? Zorionerako eta zoritxarrerako hemen jendearen bolondres lanak babesten du hau dena, bai egiterako orduan, bai sarean, kolektiboan sortzeko orduan, kolektiboaren tzat sortzeko orduan, ez? Egiten den lana ere
ba, herri mugimenduarentzat da, gazte on kasuan ba gazte mugimenduarentzat, ez? Gazte mugimendutik eta gazte mugimenduarentzat eta babes ekonomikoa ere ba kolektiboan ematen dugu, jasotzen dugu askok, ez? Ba hori barpidetzen bidez, bazkidetzen bidez. Zaila da. Ez da gezurrik erran behar, ze noski denok nahiko nuke 2000 proiekturen bazkide ekonomiko izan eta ez da erresa, ez? Baina, bueno, horren aurrean ere nik uste dut kontzientziazioa gu guztiona hartzaile bezala ere garrantzitsua dela, ez? Gaur egun ni harritzen nau ere, ze erresa ordaintzen dugun adibidez Netflix. Eta ze zaila egiten zaigun topatu bestea, ez? Eta nik uste dut hori ba, behar individualak ematen dizkiguten proiektu edo gauzetan inpertitzeaz gain ba, kolektiboki indartzen eta alduntzen gaituzten proiektuak ere ba, beharrezkoa ditugula, ikusi behar dugula behar hori kolektiboki ba, olin, ze itzulera sozial dunez proiektu horietan egiten denak eta kontzientzia izan behar dugula ere, ba babes hori nola ematen dugun, ez? Eta noski proiektuak ere, ba hori itzuli behar dugula, ez? Bultan. Babes hori eta badakigula denak, ba ezin dela gauza guztien bazkide hartidun izan, ez? Baina bai egia da, gauaren babes hortatik bizitzen da batez ere bai egiterako orduan eta bai ekonomikoki ere. Eta hori, zorionez, eskerrak. Bueno, jarraituko dugu aurrera, lehen Igorrek aipatu du minutuz minutukoen kontua, Maiderrek ere aipatu du piraten adibide hori, bateko informazioak izan du gorakada desente azken urte hauetan, uste duzu edukiak sakonean gehiago lantzeko beharra badagoela gaur egun? Bai, zalantzarik gabe. Jasoko ditut Igorrak esan ditun gauza batzu, Jonek esan ditunak, Garazek esan ditun, egia esan superados nago esaten dezuen guztiarekin, baina azpimarra batzukin nahi ditut. Biek aipatzen zenuten, ertzetako biek aipatzen zenuten nola sare sozialek ireki dituztena aukera batzu, jendearen gana iristeko, ni gogatzen naiz behidatzen egon naiz, aberze urtetan zen, Donostiako herri harresia 2013an izan zen, orain dela 7 urte nik orduan enun Twitter ezagutzen eta uste dut lehenbiziko aldiz herri mugimenduak egin zula holako salto bat sare sozialetan komunikatzeko eta benetan lortu zula errelato bat eta diskurtso bat eta gertatzen zena hor pila bat inbertitu zela. Nik hor lehenbiziko inbertitu esan eta ez diruz baizik eta energiaz. Nik hor lehenbiziko aldiz ezagutu nun Twitter eta esan, ostia, hau da informazioa demokratizatzea, ez? Nola bait, kasi edo nork konta dezake, etzara kazetaria izan behar, etzara izan behar edabide bat informazio flujo horren parte izateko. Hor ba, infrentzua dago eta horrek esan nahi du, ja proiektu komunikatiba baino ez ote dan persona norbanakoa edo kazetari hori bihurtzen informazio iturriaren eroalea, ez? Zuk aipatzen zenun Jon, mamiaren garaia dala eta hori horrek izan beharko lukela txalotzekoa, ni asko kezkatzen hau eta hasierako galdera ere pixkate hortik jo nahi nun, izenarena ere ez ote dan. Ez dut uste ere naizenik munduko kazetari ezagunena, baino de repente jendeak lotzea kazetari feminista bezala edo kazetari gazte bezala eta Maider Galardi horreotea eta ardura hori ere sentitzea egiten dituzun reportajeak izan behar diala feministak eta gaina, ostia, izan behar dia feministak, antiarrazistak, izan behar dia kapazitismoaren aurkakoa, hor sentitzen zu kriston ansiedadea, bueno, nik behintzat edo ezakite, igual, igual generazio, hemen deno gara gazte, baina, bueno, generazio diferenteak bagaude, eta igual gu bai ja bihurtu gera, gu jaz murgildu gera sare sozialen garaian, nik kazetari nintzaneako ja sare soziale ez da prozesu hori gertatu zala, baizik eta hor bizi naiz, eta kasi batzutan zalantza ukitzen dut nere burua promozionatzen ari naizen, egineten reportajea promozionatzen ari naizen, baino gehiago, ala nere proiektua promozionatzen ari naizenean, ez?
Berria FM-rekin ere eta Arnaz Luzeako kazetaritza horratik hobesten dut, bueno, hobetxi, uste dut Euskal Kazetaritzak badaukala gaina eta erakutsi duela badaukala almena azken ordukoak segitzeko, badaukala almena ere bai bezakin nazio artera edo berrien maile bereziak bidaltzeko, ba, bueno, Gara eta Berriak adidez uste egin dutela indar berezia Kataluniakoa bertatik bertara segitzen, Eskoziako erreferenduma ere bertatik bertara segitu zuten, eta bueno, horrelako kontuak ez, ba, argiak Puigdemont elkarrizketatzen, nik uste horrelako aleginak egiten diala, eta nolabait jartze gala nazioarteko beste dadide batzuen mailan, eta hori oso ondo dago, baina aldi berean, Arnaz Luzeko kazetaritza ere beharrezkoa da, ba, bueno, gaiak beste modu batea eta pausatuago lantzeko, ez? Eta nik uste ikuspegi feministatik hori garrantzitsua dela, ze Berria FM-ren aipatzen dut, ze, bueno, gogoeta prozesu baten ondorioa izan zen, eta hor lantalde bat zegon, egia da, pues jo kese, pues nahi erdi brometan esaten diaten, nahi zela redakzioko kazetari mileniala, ez? Kesi Instagram bestea eta bestea. Eta, bueno, zer mai erreingo ez dut, animatuko zea podcasta, nik podcasta, puta idea, da baina bai, animatuko naiz eta batean esan nun, joder, nahet izatea berriaren apostu bat, nahet nik idatze hau, baina berrian gaudenon, prozesua egin degunon, eta koordinazio talde baten produktu bat edo zea bat izatea, ez Maider Galardiren podcasta, nahet etxearen, proiektuek biak etxeaz hitz egiten zenuten, nik uste oso garrantzitsua dela ere izena promozionatu beharrean edo askotan kazetarion artean ere ego asko daude eta ekartzea hori lurrera eta gogoratzea proiektu baten parte gala, proiektu baten baloreak errepresentatzen ditugula eta nik uste babes hori ezinbestekoa dela bestela nahi gertatu zitzaiten ba, hain eta ezakit genero ikuspegitik ere eragina izango du, osea hori aztertzeko litzateke, baina hain presente egotea denbora guztian sare sozialetan eta hain espazio publiko hori disputatu behar izatea eta denbora guztian horreotea, ze azkenen gure lana ere prekarioa da, orduan zuk ere zure burua promozionatu behar dezu, osea ezakit aldebiko zea bada, ez? Orduan, erreportaje luze bat egin da gero, eta ja, bi aldiz erreportaje luze batzuk sinatuta gero, urrena baja hartu nun, neolako denbora guztian, aber nork retuiteatu duen, nori gustatu zaion, ostia, hogei retuit, ezakizte bat, irakurriena bestea, eta nik uste etor sartze gala, klik bait eta oso azkartasuna hundiko kazetaritzaren zehontan, bueno, sartze gehala kazetariok ere joku batean nik uste dut oso gehiegi esponitzen gehala eta askotan azten zaigula proiektuak beak diala defendatu behar ditugunak eta hoien errepresentatzaile gehala eta ez gehala bozgorailu bat bakarrik ez. Orduan nik uste dut hortan harreta jarri behar degula eta kontuz ibili behar gehala azkartasuna eta norberaren arrakasta baino ez ote da nobe, ba, bueno, ja, errotuta eta eraldatzen ari dian proiektu diferenteak, izan daiteke Topatu, naiz, Alabedi, Berria, ba, hoien ordezkari bezala gure burua aurkeztea, ez? Nik uste hor badaola, eta horrek jakina zer ikusia dauka ere, zenolako sakuntasunez lantzen ditugun gaiak, eta Arnaz Luzeagoko kazetaritza bati erreparatza, eta ez hainbeste jarraitzaileak bilatzeko azkartasun horretara. Bueno, aurrera jarraituko dugu, sakonean gauzak lantzeko, edukiak lantzeko aukera ematen duen beste kanal bat irratia ere bada, zu podcastak ere aipatu dituzu. Irratiaren etorkizuna, ba, bueno, Jon, zurekin joango naiz ere irrati mundutik hurbil zaudelako. Irratiaren etorkizuna orain, ba, nahiko eztabaidan dagoela esan dezakegu, ala ere, ba, podcastek nabarmen egin dute gora, FM-ak, nik ez dauzkatemen audientzia datuak, baina, bueno, esaten denez, gero eta entzule gutxiago ditu FM-ak, baina audioak entzuteko plataformak, ba, gero eta arrakastatxuagoak dira. Zein bide edo praktika ireki ditzake, ba, bide berri honek, audioak kontsumitzeko bide berri honek? Bueno,
FM-en inguruan, justu, tokatu zait orain lantxoat eitea naiz erratean kontuarekin, eta geratu nahi zarrituta. Nik sensazio bera nukan FM-a ez da gutxe agotu zen. Eta azken hamarkadan, ia hiru puntu gora egin du. FM-eren sartzeak, biztanlegoaren, Espainiako estatuko datuak ziren, baina Euskal Herrian etzegoen desglose hori, baina gehienean entzute ohituretan gorago daude, Euskal Herriko lagu herrialdea, beraz, suposatzeotare gehiago. Izan daiteke eta harrituta geratu nintzen, segia da hor, laroi garen hamarkada maieran edo makalaldiat bizi izan zuela, baina azken hamarkadan begiratu ezkero, prentxaren jaitsiera nabarmena da, ez da gizarbidea, nezakorratzen uneko hogei zen bera, buruzaren naiz, datu egin kaso asko, baina bueno, prentxa penetrazio, sarbidea hitz egitean da populazioaren zenbait pertsonen gana iristen den, eta ba, agian hogei puntu bera zen, prentxa idatzia, telebista ohikoaren kasuan ere berazko joera lau bost puntu edo egin du azken hamarkadan bera, eta aurtengo datu berriturik ez dakat, baina iaz esaten zuten ja aurten internet bidezko ikusentzunezkoek gaindituko zutela telebista, ohiko telebistaren sarbide maila, beraz hor ere ordezkapen bat nabarmena ematen ari da, eta aldiz irratiaren kasuan esaten nuen bezala ez, alegia, ohiko bidedatik antzeko edo gehixiago entzuten da, eta gainera dago, aipatzen zenuen audio gintza bintzat, ez gero batzuk irrati ditziote, bestek ez, niretzako bueno, sektore bera da, behintzat, modu batera bestera deitu, ba, izugarrizko garapena izaten ari dira. Oraindik hemen, bueno, ez dakit espektakularra diren datuak, baina bueno, sarbide bat izaten ari da, eta bai dira espektakularrak adiez estatu batutako datuak, hamabi urtetik gorako bitik batek podcast bat entzun du azken astean, azken hilabetean, ez dakit, holako daturen bada, astakeri bada. Eta mainstream, bueno, merkeenetakoa edo teknikoki egingarrien iruditu zitzaielako, egia da momentu honetan ere, alderatuta beste formato batzuekin, irratia ezer gutxirekin egin alduzula punta-puntako edabide batek diru izugarriarekin egin alduen moduko produktu bat, ez? Eta hori abantaila handi bada herri ekimenetik sortutako edabide guztientzat. Orda, bueno, nik uste dute audioak eta irratiak etorkizun handia izan dezaketela, eta gueltatzen ez mamiaren kontura. Ze azkenean, nik uste gaur eguneko kontsumo dituretan nabarmen aldatu duten gauza bat, dela, nahiz eta, bueno, ez, ba, ikusentzunezkoak izan aldun arrakasta, eta bat abeste, estimulua edo zein formatuk egin dezakela mamiaren arabera. Eta azkenean, jendea prest dagoela, odo, gustora hartezakela zerbait irakurtzeko, ikusteko edo entzuteko. Eta interes gehiago duela, bueno, zer kontatzen den hor, ez, formatoa ze harago. Eta irratiak, bueno, abotsa protagonista den neurrian mamirako izugarrizko aukera ematen duela, iztun egoki bat, gaia ezagutzen duen bat, lanketa hon bat nahiko izan daitekelako, plano eder eta efekto zoragarri eta alakoren beharri gabe. Eta hor duen, bueno, nik uste dut aukeraz beteriko espektro bat dela, gainera euskerazkoaren kasuan are gehiago. Ze, bueno, gaur, datu pilatekin, bueno, datuak ez, datuak enezak horratzen, baina ikerketak eta zerketak justu tokatu zaidalako, baina adibidez, irratiaren kasuan, euskaldun gehienek euskarazko irratiak entzuten dituzte. Prentxa idatzearen kasuan, euskaldun gehienek gazteleraz edo frantsesez irakurtzen dute. Telebistaren kasuan, euskaldun gehienek frantsesez edo espainolez ikusten dute telebista, eta interneten kasuan, euskaldun gehienek gaztelanoz edo frantsesez konsumitzituzte edabideak, irratiaren kasuan euskeraz. Hori oso adierazgarria da, eta ia da irratiak adibidez, gaur egun dugun euskaldun goari begiratzen badiogu, bueno, ez hasten dira euskaldun zahar, berri, ez zaizkit asko gustatzen modu hortan etiketatzea jendea, baina nabarmena da, euskara ezagutza oso perfil ezberdinak daudela, zorionez herri honetan, eta euskaldungo kopuru handiena formatuari gaitasunez dagokionez ulermen aldetik daukagu. Alegia, irratia entzuteko gai diren euskaldunak dira kopuru handiena alderatzen badugu irakurtzeko gaitasunarekin edo dena delako. Orduan, kriston potentziala du ere, eta euskaldun mota ororentzako egokia eta erakargarria eta entzuteko erreza izan alda irratia beste formatu batzuk ez bezala. Orduan, irikitzen zaigun panorama alde horretatik ere euskaldunon artean
ba, uste dena potentziala izugarria duena dela, ez? Orduan, irratian gasoan nik uste dena dela ona, eh? Benetan nik uste dut, bere garaian telebista sortu zenean krisi bat bizi izan zuela, aspaldi, alegia, eta orain, bueno, publizitate aldetik eta noski izan duela, ba ez, diru sarrera galera izugarri bat, eta orduan, bueno, ba, ekonomikoki behar du alde horretatik asmatu behar da, baina bai uste dut formatu bezala ez dagoela krisian eta alderantziz aukera asko duela irratiak, podcastak, ez, audioak hartzen duen edo zen bideotatik. Bai, irratitik sare sozialetara pasatuko gara, Igor zurekin jarraituko dugu, sare sozialek ere, sare sozialek aldaketa bat ere suposatu dutelako azken urteetan, informazioa kontsumitzerako orduan eta komunikazioa bere egiterako orduan ere, lehen, ez pasatu honekin ados ere esango duzu, baina sentsazioa daukagu, informazio panel bat zirela gehiago komunikabideak, edabideak zirela komunikabideak baino gehiago moduren batean esateko, ez muro informatibo bat bezala. Sare sozialek zabaldu dute aukera, hartzaileekin feedback bat ere, edo lako zerbait ere markatzeko, ez? Joan etorriko hori beste modu batean markatzeko. Zakite, ze aldaketa uste duzun suposatu duela honek? Bale, bueno, nire eta behin, jonek esan duenetik tiraka, nik uste izadoz nago, irratia bizi-bizi dago, eta nik uste luzerako daukala, eta gero sare sozialetara bueltatuz, eta hasieran komentatu duena apurtzo bat aipatuz behai, nesten komunikatzen ez dena ez da existitzen, ez? Eta nik uste sare sozialek horretarako abantail bat eman dutela, eta da edozeinek zor dezakela albiste bat. Zen gakotzen artean jartzera albiste bat. Eta edozeinek markatu dezakela agenda. Esan dut, gaur egun, eta adibidea ditugu gurean, pues izan daiteke ari bat, txio ari bat, izan daiteke birala bilakatzen den bideo bat, Katalunian urriaren batean mugikorra beltzatzen zuen horrek eta grabatzen zuen horrek albiste bat sortzen zuela esan dezakeguz eta oso argia zen gertatzen ari zena, ez? Eta hori transmititzen ari zen eta orduan ikuste guztiok izan daitezkela kastariak eta gainera agenda markatu dezakela edonor, eta bueno, pues bakoitza bere moduan eragileak izan da, edonor banakoak izan da. Ni ustetan Jonathan Martinez batek adibidez Twitterren agenda markatzen du. Agenda markatzen du bere ariekin eta pues izan daiteke memoria historikoen kontuekin edo dena delakoa. Terun hori ere pues bueno, lortzen da, ez? Gero nik uste feedback horretan ere gauza batzuk aipatu behar dira eta hasieran nik oraingoan Jonen adibide hartuko dut eta da albisteak pues Diario Baskun gezurra segola eta bestean egia, pues igual bai ematen dutela albisteak gezurtatzeko aukera errazagoa ematen dutela ere. Arrisku batekin ere, eta dela albiste asko ere, bueno, gero eta ez, nahi ditzen dira albiste hauek, gero zurezkoak, fake news, hauek, ba hoiek, gehiago daudela, ez? Eta informazioa osatzeko aukera ere ematen dute, eta dana. Eta nik uste gero abantaila handi bat dagoela, eta da multimediaren kontua, eta justo ekarri nahi nituen hemen, bi adibide, aprobetsatuz, Jon eta Maider hemen daudela. Vale, egunkaria asko gustatzen zaigu egunkaria, asko gustatzen zaigu irratia, baina orain dela aste gutxi Zaldibarren inguruan kamioilariaren testigantza atera zen berrian, adibidez, euskaraz, hori egunkarian irakurtzen baduzu edo ikusten baduzu bideo baten ikusten ez dela berdina. Ez duela bezain beste markatzen. Eta beste adibideat ere, etorri zait burura Gararekin, eta da Inigo Cabacas akatu zuten gaura. Zuke urrengo egunean, egia da, pues, nik ulertzen dut, Gara bezalako edabide batek urrengo egunerako uzten duela egunkarian, ez, bueno, ba, esplosiba hori, eta bertan ateratzea, baina hemen begietatik sartzen dena, eta beste sare horietara joan daitekela, ez, ni askotan familia jartzen dut adibide bezala, baina bideo hori, familian gana iristeko, igual testua holan ez da biango, baina bideo hori, eta testigantza horiek eta elkarrizketa horiek guztio ditugu buruan, ez? Bueno, Ugarteko, eta dana, eta irakurtzen moduz igual ez da inbeste, baina tonua eta dana, pues, piloan markatu zuen, ez? Eta nik uste hori nahiko garantzitzu dela multimediak ematen duen jokoa. Eta gero bukatzeko,
eta uste dute ni azkeneko galdera dela, así que perfecto. Baina feedback horretatik, feedback horretaz galdetu didazu eta apurtu bat ekarriz sare sozialak eta herri mugimendua, nik uste potentzialitate pilo bat dagoela elkarlan handia egiteko bueno, herri mugimendu horren edo interesa defendatzen dituen edabide batekin eta eragilearen artean. Eta lehen ez nintzen bigarren adibidez gogoratzen, baina orain gogoratu naiz, eta nik uste hobeto datorrela. Eta adibidez, bueltatuko naiz, etxe honetara, baina... jode, bere garaian, uste dut aurreko martxoaren 8an izan zen, martxoaren 6an, 7an izango zen, bueno, biegun lehenago, sare sozialekin eta webgunarekin genera batzen, pues, 15 hilabete edo, osea, purtsu bat ja serioago esan dut, albisteak idazten eta dena lakoa. Eta bapatean, martxoaren hasian, uste martxoaren 3a pasa zela, eta iritsi zitzaigun lehenengo aldiz, irratira, bueno, alabe dira iritsi zen lehenengo aldiz, filtrazio bat udaletxe barrutik. Eta, ostras, eta esen alderdi batena, eta hau, egin behar dugu, eta zen, bueno, zen gero atera zen, eta zen urtaranek atera nahi zuela martxoaren 7an argazki bat gizon guztiekin, zinegotzi gizon guztiekin, diciendo bai, berdintasuna, talera, talera, eta gero martxoaren 8an egunkarietako azala hori izango zen, ez? Urrengo gunean, saltzen zena hori, bueno, azala edo bertan jungo zen. Irratiko alabediko talde feministarekin itzen genuen, eta talde feminista horrek esan zuen, gogoratzen ditut hitz batzuk, izan zela, irabazi behar dugu, kaina, oza, irabazi behar dugu. Eta jarri genuen makinaria bat feedback hori bilatzeko, eta izan zen, urrengo gunean goizean aterako dugu, eta gaur arratsaldeko lana izango da, eragile feminista ezberdinekin, talde feminista jarri zen harremanetan, eta izango da, urrengo gunean, 8etan hau ateratzen dugu, leina almono. Osa, irabazi behar dugu, porque gainera iritzi da zeu zer, interesatua, filtratua, azunbarnos, oza, irabazteko zentzu horretan. Eta guerdiko 12an, eta bueno, pues, urrengo gunean, pues, Gasteizko mugimendu feministak, tamba, negeak, tamba, bestea, pum, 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 pum. Martxoaren 8ko kontestuan, Gasteizko mugimendu feministak esaten guztiek jarri nahi zuten antxapa, guerdiko 12etan, 12 herritan, EFE, agentzia, teletipo, urtaran ze txapataraz, ez? Eta gogoratzen dut egun horretan, gero buelto ginenan, eta hori atera zenean, ostras, irratian pilo bat entzun zela, edo nik pilo bat entzunen, ostia, sorionak, ez? Eta, ostia, sorionak da, irabazten duzunean, urteak irabazten dituzunean ere, baina irabazten duzunean. Eta nik uste hortit iraka, herri mugimendua komunikazioarekin aldunduz gero, eta gauzak txukun eginez gero, eta motibatuta eginez gero, egin daitekela, baina ezien esan duguna, eragin daitekela, eta bat ezea azkenengo partea, irabazi daitekela. Eta horretan sinistu behar dugu, eta horrek guztio dugu ardura, adibidez berdinak maiaren gainean jarriz. Bale, aber, nik esan behar dut, osea, 25 urte dazkatela eta gaztea naizela, eta redakzioan ere hartzen autela, zera, kazetari milenial bezala, Instagrama eta beste eta onako kontua, baino paperaren fana naiz. Orduan, bai, pixka klasikoa naiz, ba, abege osatxeatzen dut, osea, Twitterra pila bat guztatzen zait, eta nire Instagrama, pues, bueno, hola txorradaz beteta daukat, baina, egia da, nik informatzeko asko papera jotze dela, ba, guztatzen, gaina, eske guztatzen, bai, etxean gurasoekin egunkaria eta berria jasotzen bat magenun, geho nik kanpoan gara erosten nun. Argiako, arpide duna geha, ez? Bueno, osea, guztatzen zait, roi hori. Oain, orduan esaten nun, galdera hoi ikusi deten ean, esaten, bua, ni puta idea. Eta goizian lehioan egon naiz kazetaritzako lehenengo mailan kazetaritza feministari buruz ze bat talerro bat ematen, egon naiz azkeneko bi asteuetan, eta esan dut, bueno, pues aprobetxatu ingoet eta galdetu ingoet, ez? Eta orduan, ba, azkene 20 minutuetan edola, galdetu dut, eta zuek nola informatzen zeate? Irakurtze ze periodikoa eta denak, a ber, ze periodiko eta, bale, bale, eta nola, kan, ni Twitterra segitzen eta asko, baina ez dakit Instagramak edo goraka da, kan, eta ze Twitter segitzen dezu eta, bai, askok Twitter segitzen zuten, eta ba, hau, 18 urteko jendea, eta Twitter, baina ze segitzen zuen, segitzen zuen edabideak edo jarraitzen zuen pertsonak, eta
askoz gehiago seitzaituzte pertsonak, norbanakoak, az ba, igual Jonathan Martinez bezala edo. Eta, karo, ni, bueno, lehen esan eren bezala, horrek ardura ematen ditze, irutze zaite, ba, bestu behar ditugunak, hain justu, proiektu komunikatu badiala, eta ez, bueno, bakoitzaren jarraitzaileak bilatu, baina, bueno. Eta gero, ea, Instagrama ere nola erabiltzen duten, eta, ba, Instagrama ere erabiltzen dutela behaien historietarako, baina horrela ere informatzen diala, ni hor pixkat galduta nao. Eta gogoratu naiz horrekin, ba, azkeneko epaiketa hundian, 47en aurkako epaiketan, irailan Madrila jo nintzen audientzia nazionalea, karo, lehenbiziko aldia, karo, gaztea naiz, ez aiz tokatu, beste batzuei kubritzea tokatu zaizkizuen sarekadak eta epaiketa kopuru hori guztia, orduan, ba, jo nahi nun, ez? Eta bialin induten Madrilera eta han gelditu nintzen iten 47, baina gero ere Tribunal Supremoan altxasuko auziaren elegitea rebisatzezan eta hor gehatu nintzen. Eta nire ardura maksimoa zen, bueno, Twitterren moment, unean unekoa kontatzea, baina gero paperean ondo kontatzea. Eta ezakitan Madrilek ematen dizun distantziagatik edo, ba, Twitterren segitzen un, paperean idazten un, eta gero publiketzen eta listo, baina gero ere etorri zen bideogila gurekin Julen Berria telebistakoa, Julen Aperribai, eta orduan egunero inbar nun kronika. Bueno, egunero ez, bezperan inbar nun kronika, aurreko aurreko goizean, esan berrun, pues hemen gaude, audientzia nazionalean, ezakizzer, gero berriz. Eta etorri nintzen, eta nola esan deten superkontra nahola personalizazio hortaz, eta jende pila batek esatzen zian, jo, Maider, tope ibilizea bideoetan, eta ezakize, eta ostra, baina zizurietza izu gustatzen, eta nola eman dezu aurpegia, eta ni benetan enintzan konstiente, igual Instagramen zenbat bisitaz, igual 3000 gora eta hola, eta esaten, wow, pues igual jendeak emendikan jasotzen du eguneko kronika, eta pasaet atxanden hotelen atoda pastilla idazten bi horri izerditan kabitzeko ezakitze elkarrizketa lotren dela moto, eta total inork ez du irakurri. Eta jendeak induna da ikusi nire bideokronika eta listo, ez? Edo Julenekin dako bideokronika, eta pixkate zuek esate zenutenan aritikoa papera ondo, baina igual sare sozialetan beste modu batera komunikatu behar degula, ez? Nik uste lehen urrats bat egin zala digitalizaziora, eta izan zen periodikoek bere, eta bueno, irratiak eta bere webgunea irekitzea eta webgunea eguneratzea, eta gainera orain kasi lehentasuna du webean idaztea eta gero paperean, baina nik uste orain beste urrats bat egin behar dela, eta beste komunikatzeko beste plataforma batzuetan nola komunikatu ere asmatu, ez? Ariak iruditzen zaizkit modu on bat, ni adibidez Twitterren saiatzen naiz beti kronikak egiten nahi naizenean ere, igual esango dut topatuko zean hau, eta igual lehenbizi honen bideoa, baina gero horren argazkia, osea beti euskarri batekin askoz bisualago izateko, eta igual akatuko nauzu ez, bueno, ez da bat ere proiektu herri komunikabidea, ez da bat ere proiektu komunitarioa, baina lehen komentatu eta hoi txikian, eta nik uste benetan ondo egiten nahi diana jauzi hori transmediara adibidez Gaztea irratia dala, eta benetan esaten dut irrati bat da, egia da, bueno, pues babes ekonomikoa eta babes instituzional hori ere kontuan hartu behar dela, baina irratian ez ezik egiten dituzte zuzeneko jarraipenak Instagramen hola bideoak kontatuz, ba irratian pixka bat irratiko tripak ateratzen, badituzte filtro propioak eta interakzioa bilatzen dute entzulearekin. Irekita dituzte WhatsAppak eta ezakizer entzulea irrati barrura ere sartu aldizateko. Nau esaten horrek izan behar dunik segitu beharreko ereduan ikustete esploratzeko asko da gola, adibidez berria horriten ari da alegin, bueno, berria eta gara argia ere egiten ari da, ba, Telegram, adibidez, Telegram kanalarekin, eta nahi kriston grazia egiten dine, lankidei esate, zeate unos katxondos dela vida, tipo, egunon Euskal Herria gaur, hiru albiste nagusi ditugu, eta ez, osea, izkera ere oso diferentea da, eta nik uste hori dela orain tokatzen zaigun jauzia, lehenbiziko jauzi digitala akaso egin zen, webguneak irekitzen eta sare sozialak nola baita likatzen, baina orain asmatu behar dela benetan zein den plataforma horietako izkera, eta bereziki Gazteengana heltzeko. Ze
bere garaian berriak adibidez bazeukan barkatu ama gehigarri bat gaztei bideratuta, nik benetan oraingo gogoeta prozesuan galdetzen zigutenen kazetari gazteoi ea pentsatzen denun nola heldu gintezken gaztengana, ba bueno, ba nei interesatuko litzaiak, bani zerrak, ba musikari gazteak, artista berriak, hoe guztiak paperean jasotzea, baina ez dut uste benetan papereko gehigarri batek hartzaile gazteak aseko dituenik, ez? Eta uste asmatu behar degula beste modu bat komunikatzeko, justu gazteek erabiltzen dituzten tresnekin eta gazteek dituzten kanalekin. Da, hortxe aipatu da, bueno, Maiderrek orain bota duenean ere, ba, salto bat ere igual egon dela, ez? Modu batean esateko, ohitura zahar horietatik, ohitura berri bere hauetara, eten bat dagoela esaten duenik ere badago, garazi, ez dakit zua dozauden ere, amildegia dagoen ba, ideia horrekin, eta baldin bat zauden nola landu daiteke, eten hori edo amildegi hori ohitura zahar eta berrien artean. Bueno, ni hasteko oso ados nago Maiderrekin, ez? Uste dut hor asko dugula esploratzeko, baina bueno, amildegiari buruz ez dut uste eten bat dagoenik edo zaharra eta berria dagoenik, ez? Hori iruditzen zaigun, nire ustez eman delako prozesu nahiko iraultzaile bat, ez? Beti egon dira aldaketa teknologikoa komunikazioari eragin diotenak, sortu zen irratia, sortu zen telebista, sortu zen internet, ez? Kontua da agian azken aldian eman diren aldaketak oso azkar eman direla, ez? Eta azkartasun horrek ematen duela amildegi bat edo eten bat dagoela, ez? Baina ez da hainbeste hori, baizik eta bueno, badena gaudela abiadura hortara ohitzen eta hortik jotzen. Hori, eta uste dut hor proiektu komunikatibok eta edabideok eta abar adaptatu behar dugula, ez? Eta berrasmatu behar dugula gure burua ekarpena egiten jarraitzeko, ez? Hori da, osea, errandul denago, topatu hasi zenean ez egon WhatsAppik, ez? Eta orain dugu dena, ez? Eta zentzu hortan, ba, uste dut pixkat kontserbadoreak izaten garela gu ere, ez? Eta prejuizio asko ditugula esperimentatzen hasteko. Nik uste sare sozialek ekarri dutela informazioaren demokratizazio bat, ez? Egin batean, noski ez da doainik, hau da, hori dena da, sare sozialak da dena sistema eta kontsumo azkar hortara bideratzeko, noski. Baina hori aztu gabe ez, ekartzen dizkigute aukerak, aurretik aipatu direnak. Ja, hemen dikaz, ordan ikuste hor, ba, gakoa dela ohitura, oreka lortzea, ez? Orekatzea, ba, noraino aprobetxatu behar ditugun eta noraino egin behar dugun hausnarketa hauen erabileraz, ez? Eta azken finean, ezin dena kendu da, gazteak hor gaudela, adibidez. Eta gazteak hor gaude eta guk nahi badugu bizi gaitezke Marten eta ez egon sare sozialetan, baina gazteak hor daude eta hori erabili behar dugun ikustek guk nahi dugun gizarte eredura eta guk nahi dugun herrira, ez, egun sortzen ari garen proiektu hortara hurbiltzeko. Hor, falta zaiguna, ez, ba, pixkat Maiderrek aipatu dena da. Nik uste oso azkar doala dena, ez, eta azkar ikasi behar dugula guk ere, ba, asmatzen modu berriak egiteko, tresna sortzen diren tresna berriak erabiltzeko, eta hor klabea izango da nire ustez, ba konplejuri gabe esperimentatzea, jolastea, eta uste dut hor gazteok iniziatiba hartzeko aukera importantea dugula, ez? Ba, topatu bere garaian agian ez ikusentzunezkoekin estilo bat eta egiteko modu bat markatu zuen bezala, ba, gaur egun ere erabilera anitz, transmedia eta aipatzen diren sare sozialen garai honetan ere badugula aukera hor ekarpena egiteko, gazteon freskotasuna ekartzeko erabilera horri eta pixka bat hori probatzeko eta hori azkenean badago tresnak badaude inoiz baino gehiago eta ikasi behar dugu erabiltzen, eta bueno, guk balio digutenak hartzen, eta balio digutenak uzten, eta.
Gazteriari behire jarriko gara, gaztea hotxari, hobeto esan da, eta Maider Basuri berriako kazetari bezala ere, galdetu nahiko genizuke, ea medio generalistetan zein leku hartzen duen gaztea hotxak berak. Ea txertatzen den, eta baiezko ezezko hortan ere, ba, bueno, pixkate sakontzeri baduzun ere zergaitia bilatzera joateko. Enekan prestatuta galdera hau, saltatu indet, baina, bale, improvisatukoet. A ber, nik usteet, eta oso etxekoa gehan ez, etxeari harririk botatzen saiatuko naiz. Nik uste kazetari gazte bezala eta kazetari feminista bezala norberak badula ardura bere profesionaltasunez bermatzeko ikuspegi hori. Oain, edabide generalista batek baditu bere ritmoak, baditu bere inertziak, baditu bere joerak, badu nora begiratu eta nora ez. Adibidez, talde berri batek disko bat aurkezten du. Idazle gazte batek liburu bat aurkezten du. Gazte talde batek antzerki bat aurkezten du. Oso kostata emango diogu lekua gure periodikoan. Ba, edo ezakagulako lekurik, edo ez direlako hain ezagunak, edo ez direla, edo ez hainbeste edabidearen arduragatik, baizik eta akaso sortzaile horiek ez dutelako nahikoa baliabide iristeko zehara, ez da, periodikora edo iristeko agenda setin hortan nolabait eragitea. Berdina, langabeziaren kontuarekin datu orokorrak eman ditzakegu, edo segregatu ditzakegu datuak adinagatik, sexu generoaren arabera, jatorriaren arabera, eta hor noski ardura badago, eta hor balentasun batzuk egongo dira. Argazkien aukeraketarekin ere berdin irudikatu dezakegu apustu etxeen arazoa gizonezko helduen argazkiekin, baina baita ere irudikatu dezakegu ba eskoletatik txikarriten duten eta apustu etxetara doazen gazteekin, ez? Dependitzen duen ikustete asko fokua nun jartzen duen kazetari bakoitzak, edabide bakoitzak nun jartzen duen, eta nik uste hor arduratxu jokatu behar degula. Aldi berean ere ulertzen dut, egunero baldin badaude milaka gai lantzeko, ba, askotan despasatu egiten gerala ikuspegi hortatik. Eta baita ere gertatzen da beste kontu bat, alako edabideetan pisu handia duela adituaren figurak. Eta aditua askotan, ezpada gehienetan, heldua da eta gizonezkoa da. Arituen aldeko apustua egingo bagenu, agian aldatuko litzateke ahotsa eta bestelako diskurtso batzuk eta bestelako bizipen batzuk jasoko genituzke, ez da? Baina, argumentu maiestatiko hoiek beti jotzen ditugu, ba, persona tekniko edo aditu hoien ganan eri hoxe pasazitzaiten eta autokritika egiten dut, Marabillas istera zihoazenean, erabakizan azkar batean egingo genuela urrengo asteko erreportaje luzea, igandetan berriak erreportaje luzeak egiten ditu bere lehenbiziko 10 horrietan, eta gaztetxeei buruzkoa izango zala urrengoa. Ea denbora emate zigun, bai ez, eta esan genuen, benga, aurrea, inima erda. Gaztetxeei buruz, eta apenas enun gazten ahotsik bildu. Unean uneko, zea diferenteak zizkan, atal diferentea zizkan, eta ia da Euskal Herriko gaztetxe batzuen argazkiak esperientzia jaso nitula, 5 eta horietan bai, momentuan zeuden gaztetxetako kideekin egin ditun elkarrizketak, eta bueno, hor, suposatzen dut, batean igualez, baina gazte jendearen ahotsa jaso zala, baina erreportaje nagusian, adituak behar nituenez, hartu nun Gasteizko gaztetxeko militante historiko bat, hartu nun Bilboko okupazio bulegoan zegoen abokatu bat, eta nola nahiko heldu eta gizon gelditzen ari zitzaiten reportajea Pili Alvarezen gaztetxeak ikuspegi feministatik lantzen nun ikerketa ere hartu nun, naiz eta 2011-ekoa den ikerketa hori, beraz pentsa, eta gero baten batek, lehen aipatzen zenuten sare sozialetako feedbacka, baten batek esan zian, gaztetxeetaz eta gazteri gabe, ez da?
beste batek esan zian gaztegian intzela gaztetxeei buruz idazteko, eta beste batek ume mukize honek ezaki ezer esan zian, beraz, bueno, ezin da denen gustora egin, baina autokritika bezala hori, eta nik uste eta adituaren figura problematizatuko bagenu, eta agian arituen gana gehiago jozkero, ba, gaztea hotxa presenteagoa egongo litzatekeela gure edabideetan. Ba, gaztea hotxa sari baldin bagara, gazte proiektu komunikatiboi behira jarri behar gara, gazte sarea, topatu, bere garaian ikusten zen, joan da gero jarraitu du aurrera eta oraindik ere beharra ikusten jarraitzen da. Gaur egunera ere ekarriko dugu Jon eta Garazi zuentzako galdera. Zergaitik uste duzu jarraitzen duela hain garrantzitsua izaten gazte ahots propioz komunikatzeak? Ezakin nork hasi nahi duen. Bani. Hori konkretuko uste Garaziko beto erantzungo dula, bai, gaur egunekotik. Nio karek, nahitun hiru gauzatxo bota gazte sareataz, eta zan bat, daura, erreferentzia bat galtzen dena, eta erakusten duena nik uste garaiko ambizioaren adierazgarri, da gazte sare aurretik egon zen beste proiektu bat, zela hitza eta ekintza, eta ikusteko zer den ambizioarekin jokatzea, eta hori lehen Igorrek aipatzen zuna, ez, esantzen utenean honekin, ez, lortu behar dugu batzera batatzea, eta lortu zen, balarita mapikoan oraindik etxean ia inok internetik etzeukanean, borduko gazte mugimendutik sortu zen hitza eta ekintza proiektua zela interneteko webune bat ere bazuena, eta etzeuan ia ia internetik inun. Orduan, pentsa ez, oraindik internetik etzeunean eta ja gazte mugimenduari zen interneterako edabideak egiten, ez, dani uste hori oso adierazgarria dela. Eta gazte sarean kasuan ere, gazte sarea Facebook inventatzen saiatu zen, baina Zuckerberg hori aurreratu zitzaion. Da, gazte sarea, sare sozial hitzak aurreko hamarkadan beste zentzu bat zuen. Gara, gaur egun sare sozial esaten dugu, eta denok Twitter, Instagram, sare sozial, jende arteko sareak, eta gazte sarea hori zen, eta gazte sarearen ba, txosten fundazionala hor nunbait galduta gongo da, hemen materiala ikusten du, baina hori ez dago, baina hor sare sozialetaz hitz egiten zen, eta hitz egiten zen gazteria artikulatzeaz, eta broman esan dut Facebookena, baina egia da, ze orduan etzeuden gaur egun sare sozial deitzen ditugunak, eta horrek gazte sareak izan nahi zuen, internet baliatuz, harreman sare horiek eragiko zituen erraminta bat, ez? Eta orduan ni uste horrek ere erakusten duela, bueno, ba, garaiko proiektuaren ambizioa ere, gazte sarea zen, hilabete askotan euskeraz garai hortan interneten ikusiena zen webgunea. Horrek ere nik uste erakusten du zuen balioa. Eta gazte sareak hasieratik bere gain hartu zen funtzio handi bat, gazte hotxarena lotzeko zen bitartekari lana egitea. Eta informazio agentziaren ideiarekin maiz egiten zuen ariketa hori, zela gazte mugimendutik egiten ari ziren gauzei, ez soilik webunean jarri edo, baizik hoien zabalpena egin, gainerako edabidei informazio hori helarazi, kontaktuak eman, saiatu lotzen harreman zuzena egiten, herri baten okupazio bat edo xalojo bat egon bazen edabideak eta gazte hoien arteko harremanak sortzen, alegia bozgorailu ariketa hori egiteko lanak egiten zituen. Eta zergatik den orain garrantzitsua oraingo gazte dut. Erran behar dela gazte sarea bere garaian izan zela proiektu pionero bat, ezagin nola erran, ez? Eta horren erakusgarri dela edo, ezakit beste norbaitek gazte mugimenduk daukan, ez? Gazte sarea eta bero topatu izan zen tresna eragiteko eta inork sortu duen olakorik, ez? Orduan hori jasteko balioan jarri nahi nun. Eta gero zergatik den gaztea hotxa garrantzitsua, ez? Bueno, nik uste dut sortu eta konsumitzeko espazio propioak behar ditugula. Batek erraten zuen aurrekoan, ez? Berdin zitzaiola lagunak edo etxaiak berak nahizula bere ahotsez kontatu, ez? Eta nik uste dut hori dela gazteo behar duguna, ze bestela ba, Maiderrek aipatu duen bezala ba, galdu egiten da pixko bat gure ahotsa, ez? Horregatik garrantzitsua da guk geuk gure oraina gure oraina kontatzea, ez?
lehen pertsonan eta inorren mediaziori gabe, ze horrela izango da bakarrik, ora, hori da modu bakarra kontatzeko guk benetan kontatu nahi duguna, ez? Pixkat, helduen hegemonia horrekin buskatzeko. Hortik aurrera uste dut gazte ontzat ahots propio hitz egitea alduntzeko tresna handia dela, baliabide pila bat ematen dizkigula sortzeko, espresatzeko, ez? Bestelako mekanismo batzuk sortze ditula gugan, ez? Eta hori garrantzitsua dela. Eskola aipatzen genuen lehenago, ez? Eta gazte proiektu komunikatiboa eskola bat izatea ez da kasualitatea, ez? Horregatik da, alduntzen zaituelako kontatze horrek eta bar. Eta ere uste dut ere, ba, relatoaren kontuarekin eta Jonek aipatu denarekin ere badela tresna bat guk geuk ba, sujetu bat sortzeko, komunitate bat errotzeko, eraikitzeko, eta galtzen ari naiz. Eta hori, ez, osea, horregatik dela garrantzitsua eta hori dela aportatzen diguna, ez? Eta noski, eta horregatik ni uste dut main inguru hontan gaudela gaudenok, hau ez dugu egingo gazteo bakarrik, ez? Ez da gazteok isolatuak gaudenik. Gazteok, Euskal Herriko gazteok Euskal Herrian bizi gara eta noski ba, gu bakarrik ez goaz inora eta horretarako ba, sinergiak sortu behar dira Jonek aipatu duen bezala bestelako dabideekin, bestelako herri mugimenduekin, bestelako komunikatzeko moduekin, ez? Baina hor ere gure ekarpena eta gure ahots propioa mantentzea iruditzen zait garrantzitsua. Osa horregatik da ere garrantzitsua gure ahots izatea, ez? Besteengan ere ba, nor garen eta garela azpimarratzeko. Eta hori xe. Bueno, ba, amaitzeko eskatuko dizu eta azkar batean denei bueno, bota ditugun gauza guzti hauekin ezakita azken hitz bat bota nahi duzuen, ondorioren bat atera, labur bildu, ba, azkar batean errepasotxo bat emateko. Igor, handiko nahi ingo dugu? Bueno, ez dakitze esan. Ez apurtu da lehen esan duana, batez ere herri mugimenduari begira eta nik uste ezinbesteko ala eta proiektu komunikatibo berriak ere erronka hori izan behar duela uste dut eta da, pues, gazte mugimendu orokorrean komunikazioaren arloan ahalduntzea eta beldur hori galtzea eta nik uste hori transmititzea oso garrantzitsua dela, batzutan ikusten dugulako zer oso arrotza, zer ikusten bez, ba, prentza bar bat, dena eta bueno, pues, galdetzea besterik gabe laguntza eskatzeko edo besterik gabe ikusteko ez dela insaia, pues nik uste oso garrantzitsua dela. Eta hori dela erronka nagusietako bat, eta bueno, pues, formakuntza ez, informal hori edo, bueno, eta formala, eman behar dela. Eta zentzu horretan, pues, asko dagoela ikasteko eta asko dagoela irakasteko beldurra galtzen bada sikiera. Bueno, nik uste dut klabe oso garrantzitsuak eman direla hemen. Aurrera begira herri mugimendutik, komunikaziotik eta gazte esparrutik ditugun erronken inguruan. Eta besterik gabe, ondorio baino da esatea, ez? Nik uste dute, bueno, topatu kagur edo urren arte esaten dula, pena ematen dula, eta bai horrela da, eta batzuntzat asko izan da. Baino jakin dugula pioneroak edo lehenak izaten, ez? Eta mendik aurrera ere hortan segitu behar dugula, eta modu naturalean evoluzionatuz doan proiektu bat izanik gazte proiektu komunikatiboa, ba, ardura dula ere orain lehen lerroan egoteko, berriro aportatzen hasteko atope, gaur egun tokatzen denarekin, ez? Eta hortan, ba, hor ere egongo garela eta segituko dugula hor egoten. Bale, nik labur eta borobiltzeagatik nik uste dut egun plataforma pila bat daudela eta aukera pila bat ditugula komunikatzeko, aukera dakagula modu horizontalean informazio hori tratatzeko, bai herri mugimenduekin sinergian, bai beste edabide batzuekin sinergian, horrek arrisku handia dakarrela gurean behintzat eta euskeraz edabideen mundua oraindik prekarioa delako eta horrek eginarazten dizulako nolabait denbora guztian
etengabe hor presente egon behar izate hori, eta nik uste horri buelta batzuk eman beharko genizkiola, bermatu behar dialako proiektuak, ez hainbeste izenak, bermatu behar dalako komunidadea eta bermatu behar dalako zaintza eta benetan merezi duen kazetaritza bat. Eta horrek ezinbestean izan behar du feminista. Bueno, ba, nik esango dut nire ustez herri baten identitatean ezaguarri nagusiak harremanak eta elkar ezagutza direla, ze harreman ditugun eta nola elkar ezagutzen dugun, eta hori dalen aipatzen duen ekosistema edo Euskal Esparru Komunikatiboaren eraikuntza, orduan ertzako hori kapitala da, bide horretan lan egitea, komunikazioa kapitala da, herri honen eraikuntzarako, eta orduan, bueno, ustut, espero dut proiektu berriak ere, ba, nora bide horretan ekarpen handia egitea, ni baino gehiago irakurtzen duten bat zuei lapurtuko diet hitz bat esateko nostalgia etorkizunarena espero duela izatea eta zorte hon eta a ber. Ba, eskerrik asko Laurei, ba, gaurko hausnarketatxo hauengatik, eskerrik asko hurbildu zareten guztiei ere, esandakoa igandean esango du gero arte topatu, baina lekua usteko datorren ba, bueno, gazte proiektu komunikatiboari espero dugu eta gonbidatzen zaituztegu ere, ba, horren parte izatera ere datozen urteetan, gure aldetik ba, ba, eskerrak emango dizkiogu ere topaturi 10 urte hauetan egindako lan guztiarekin eta esperoan egongo garela ere beso zabalik ba jasotzeko hemendik aurrera datorrena, así que jarraituko dugu elkartopatzen.